Amatxok iraitzi kontatu dio, badirela gorri koloreko musuak, gereziak bezalakoak. Musu horiak ere badaude, beroak eta oso handiak. Musu urdinak, suabe eta leunak dira. Eta horrela, kolore askotako musuak badirela ezagutu arte, hortzadarrak dituen bezain beste koloretakoak. Gaueko 9 ziren, eta Iraitz Amatxoren ohera igo eta goxo-goxo egotea gustatzen zitzaion. Horrela, erdi esirita, erdi etzanda, asko gustatzen zitzaion momentu hori. Amari zeharretik begiratu eta galdetu zion, Amatxo, zein koloretakoak dira musuak? Musuak, itxura eta kolore askotakoak izan daitezke. Egia esan, musuak esan nahi digutenaren arabera aldatu egiten dira. Adibidez, badira musu txikiak. Hauek oso divertigarriak dira eta oso zaratatsuak. Esate baterako, hauek oso pozik gaudenean izaten dira gorri kolorekoak, bai gereziak bezalakoak. Eta musu hauek esaten dute, hain alaia izateagatik asko maite zaitut. Iraitzek erantzun zion, badakit ama, badakit, gereziak bezala, horrela belarrietatik zintzilika jartzen ditugunean bezala. Musu mamitsuak ere badaude, hauek vitaminaz beterik daude, laranja kolorekoak. Estutu, eta esaten digute, egunon, jaikitzeko garaia da. Iraitzek erantzun zion Amatxori, ezagutzen ditut Amatxo. Goizetan, esnatzerakoan, esaten didazunean, jan egingo zaitut, oiesek ez da? Bai, seme, oietxek. Eta musu horiak, Amatxo? Badira musu horiak? Galdetu zuen Iraitzek. Noski, musu horiak beroak eta handiak dira. Zenbat maite gaituzten esaten digute. Eguzki dizdiratsua bezelatsu, horiak. Gainera, batzuetan, besarkadak eta laztantxoak oparitzen dizkigute. Ze bolitak Amatxo! Amatxo, eta zein koloretakoak dira? Lepoaren atzekaldean, masaietan, eta belarri atzekaldean kilimak egiten dituztenak, galdetu zuen Iraitzek. Horiek musikarekin dantza egiten dute. Musu horiek berdeak dira, zelai eta basoetan haizea dabilenean bezelakoek. Musu horiei asko gustatzen zaie nola hazitzen zaren ikustea. Iraitzek begiak itxi egiten zituen pixkanaka, logurea zuen. Amatxok suabeago hitz egiten zion. Badira, musu luzeak eta lasaiak. Musu hauek urdinak dira, zerua bezain urdinak. Musu hauen maitasuna amaigabea da. Alde batetik begiratu edo bestetik begiratu, ez dute bukaerarik. Oso goxoak dira. Amatxo, eta ilargiraino iristen dira? Galdetu zuen Iraitzek. Noski?
Iraitzek logure handia zuen eta begiak ixten zitzaizkion, baina indarra handia eginez esan zion amatxori, amatxo, musuak hortzadarraren kolore guztitakoak dira. Amatxok iraitzi kopetean musutxo bat eman zion. Eta iraitzek arrausi egin, eta lo egiteko puntxu-puntxuan zegoen. Eta hau, amatxo, zein koloretakoa zen musu hau? Musu hau, Gabon musua zen. Musu zuri-zuria. Musu honek esan nahi du, zenbat gustatzen zaidan isiltasuna, lasaitasuna eta bakea zure ondoan nagoenean. Badakizu nola sortu ziren musu zuriak? Hortzadarreko kolore guztiak elkarrekin musu eman zirenean. Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapaltzen nauzu, baina ez naiz kexatzen. Zikintzen banaiz, nauzu garbitzen. Beti noa nire biskiarekin ibiltzen. Zer naiz? Zapata? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Bete eta igotzen naiz, eta hutsik jaitsi. Oztuko da sopa, azkarrez banabil. Zer naiz? Goiarea. Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez, beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Bururik ez, eta hankarik ez. Jantzita nago kolorez. Beteta nago haizez. Zulatzen banauzu, pum! Egiten dut. Zer naiz? Puxika! Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Balio du jateko. Balio du ukitzeko. Balio du txalo egiteko. Eta balio du ere agur esateko. Zer da? Eskua. Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Fruta gozo-gozoa naiz. Txiki-txikia
eta gorria. Pilotik bat hartu eta denek irten nahi dute. Zer naiz? Gerezia! Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz, musika eta albisteak. Zer da? Irratia. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta, eta deitzen didate. Goitik behera, zirt edo zart. Egan egiten dut, segundu batean. Haizeari egiten diot, zizta. Eta deitzen didate, tximista!
Badator txoro-txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com